horreak. 6 aste barru hasiko da Kongresurako eta Senaturako hauteskunde kanpaina. Hala ere, ez du etenik izango alderdiek, ez baitute deskantsu bat hartzeko asmorik. Honakoek markatuko dute kanpaina aurrea. Espainiako ezkerraren egoera, PP eta Voxen akordioak eta EAJak PPren partetik jaso ditzakeen babesak. Uztailaren 23 hauteskunde eguna dugu eta orduan jakingo da Pedro Sánchezen ordagoa ondo edo gaizki atera den. Eta Gorabide hizkuntza indigenak amalura zaintzen sortu duen ekimena zaritu da gaur gurekin. Juan Luis Eresola-Leiva Gorabide elkarteko kidearekin izan gara eta hizkuntza gutxituen biziberritze prozesuaz aritu da, ikusi. Berritze proiektuak. Batzu dira orokorrak, eta beste batzuk, helduen heziketa alfabetatzea edo irakaskuntzan eragiteko. Hortan egiten duguna da finantzazioa bilatu, eta gero aholkularitza. Bai Garabiden aldetik, edo hori laguntzen digute bai emuneko aholkulariek, edo eroiarreko aholkulariek. Eta gero beste gai importante bada, eta pizkat gaurko elkarrizketaren ardatza da, Euskal Herrian eragitea, gaiaren inguruan. Orduan, garatzen ari den arlo bada, eta badaukagu eskoletan, errenderia horretan badaukagu egitasmo bat ikastetxe guztietan, DBH-ko ikasleekin aniztasuna, hizkuntza gutxituak, hizkuntzen arteko errespetua, hori lantzeko. Bestetik, Aiaraldean 2 parke eoliko egiteko baimena eskatu dute. Ferozka Wind SL enpresak eskaera egin du 2 parke eoliko egiteko. Parkeek Laudio, Amurrio, Orozko eta Aiara ukituko lituzkete. 12 aerosorgailu izango lirateke eta 27 megabateko potentzia izango lukete hauek. Orain 20 eguneko epea dago parke eoliko hori ezarri eta ustiatzeko interesa duten pertsona fisiko edo juridikoek deia eskabidea aurkeztu dezaten. Eta Euskadiko orkestrak 50 kontzertu emango ditu Euskal Herrian. Gustav Mahlerren 3. sinfoniak irekiko du denboraldia aurten eta gainera Otsailaren 15 eta 16 Antonio Lauzirikak Zillida Elogios obra eskainiko du Eduardo Zillidaren jaiotzaren mendeurrena ospatzeko. Denboraldi berrian 3 euskal abesbatza batuko zaizkio orkestrari. Bilboko Koral Elkartea, Donostiako Orfeoia eta Gasteizko Bokalia taldea. Gainera, 2024ko otsailean Salzburgon eta Linzen eskainiko dituzte kontzertuak. Orkestrak artearen bidez sortzen eta eraldatzen duen gizakiengan jarri nahi du arreta. Eguneko titularrak aipatuta, helbide zaiogun eguneko gai nagusiari. Udal eta Foru bozetarako atzerakotaketa 0ra iritsi zen igandean, baina horrekin batera beste kontagailu batzuk piztu dira. Pedro Sánchez presidentearen deialdiaren ostean. Denboran bat egingo dute Udal eta Foru gobernuak osatzeko negoziazioek eta Espainiako gorteetarako kanpaina aurreak. Nafarroako hauteskundeen ondorengoak ekarri duen panoraman politikoa nahiko korapilatsua da. UPNek eta EH Bilduk gehiengoa duten arren, PSN da akordioetarako giltzarria. Gainera, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aurreratu izana, giroa are gehiago nahastu du erabakietan. Leire Martínez. Nafarroako hauteskundeen ondorengoak ekarri duen panorama politikoa nahiko korapilatsua da, eta PSNek izan lezake giltzarria. Gainera, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aurreratzea are gehiago korapilatu du asuntoa.
Iruñeko udalean UPNek 9 zinegotzi eskuratu ditu, eta EH Bildu 8. Hala ere, PSNeko Elmasainzek alkate izan nahi du. Parlamentuari dagokionez, UPNek 15 eserleku eskuratu ditu, eta bigarren indarra PSN izan da. Momentuz, Nafarroako parlamentua ekainaren 16an eratuko da. Bozka eguna pastu daia da eta oraindik ez dago deus argi Nafarroako panorama politikoan. Orain, udal eta parlamentua osatzeko tenorea heldu da, eta horrekin batera alkate eta lehendakaria ere erabakitzekoa. Parlamentuari dagokionez, UPNek du gehiengoa 15 eserlekurekin, baina ez du gehiengo absolutorik. Gibeletik, PSNek 11 eserleku ditu. Honek du giltzarria aliantzak egiterako orduan. Yo hoy a la mañana he llamado a la candidata de Geroa Bai, a Eurobarcos, y también he hablado con Begoña, aunque ya hablé con ella el domingo a la noche, para una primera toma de contacto, porque luego la idea es que bueno, pues las reuniones ya sean trilaterales, ¿no? Gogora dezagun 2015ko legealdian indar abertzalekin bat egin zuela PSNek. Udala EH Bilduren esku geratu zelarik eta parlamentua PSNren esku. Eta azken legealdian ordea PSNek udala UPNri oparitu zion. Eta aldiz EH Bildurekin egindako koalizioari esker, Txibitek lehendakaritza lortu zuen. PSN haizeak nora banderakara. Momentuz birritan errandu ez duela EH Bildurekin negoziatuko. Como prometí a lo largo de toda la campaña, no voy a hacer alcaldesa a la señora Ibarrola, pero también he dicho, y de manera reiterada, que los socialistas no vamos a hacer alcalde a Joseba Asirón de Euskal Herria Bildu. Iruñeko bozka mapari erreparatzen badiogu argi dago UPN eta EH Bildu direla jaunta jabe Iruñean. Orain momentu honetan Iruñan badago inoiz izandako gobernurik aurrerakoiena. Barkatu, planteamendurik, badago emaitza, badago korporaziorik aurrerakoiena. Eta inork ez luke onartuko edo ez luke ulertuko hori horrela izan da eskuinari iritsiko balitzaio agintea adostasun batetara ez iristeagatik, hau da indar aurrerakoi indartsuena ez babesteagatik. Nafarroako panorama politikoa gehiago korapilatzeko eta PSNek jokatzen duen papera biziki garrantzitsua dela kontuan hartuz, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskunde orokorrak aintzineratzeak ez dio mesederik egingo Nafarroako negoziazio politikoari. Eta hauteskunde ondorengo erabakiaren negoziazioetan ere, herritarrek izango dute iritzi eta zeresana Nafarroan, ikusi. Karrikan bolo-bolo dabilen gaia da hauteskundena. Behin Nafarroako hauteskundeak pasata, Iruñeko alkatea eta Nafarroako buruzagia aukeratzeko tenorea heldu da. Gaia nahiko korapilatsua dago. Iruindarrek nor uste dute aterako dela alkate edo lehendakari? Karrika inkesta bat egin dugu. Ni gustuko nuke Asiron ateratzea, baino uste dut ez dela aterako. Kristina Ibarrola baina nahi, hori. Azkenean Asironek esaten duena da, la lista más votada azkenean, zentzuzkoa pixka dela bera alkate izatea, baina, ikusiko dugu. Que no tengo ni idea. Te digo que me gustaría quien no saliera, pero como lo vais a publicar, pues no. Uste Kristina Ibarrola, nahi Asiron. Gauzak nahiko argi daude. No. Yo creo que va a salir una, pero bueno. UPN eskuina daukagu gure bizkarrean, orduan nik uste dut eskuinaren zikloa dela, nahiz eta nire zaidan bat ere gustatzen, eta beldurra ematen dit. Pues por desgracia, Kristina Ibarrola. Ez dakit, ez dut ideiarik ere, ez dakit. Pues berdin gaude, azkenean ezkerra oso berezita dago, eta eskuinak beti bozkatzen du, orduan atzean geratuko gara eta berdinetan nago erantzun berdina bai. Uste dut, aurreko koalizioa hori berriz errepiketako dela, eta azkenean da hori esaten dutela mejor malo por conocido que malo por conocer, edo horrelako zerbait, hori. Hobeto orain dagoena, que lo que pueda venir, ez? Eske nik agian ez dago erantzun normalena, baina nik uste dut gertatu behar dela, edo
bota behar direla gauzak atzeraka hauteskunde orokorrak pasarte, edo izan aldugula errepikapen bat. Ze azkenean Txibitek ez du pakturik egingo Bildurekin, gutxienez orokorrak pasarte, eta bueno, berak erabaki behar du, joan behar den esparzarekin, edo ez dakit, gauzak gutxinaka atzera bota, edo ikusiko dugu, baina gauza nahiko Sánchezen kontu honekin, gauza nahiko ez dut argi. Aiaraldean, 2 parke eoliko egiteko baimena eskatu dute. Ferozka Wind SL enpresak eskaera egin du 2 parke eoliko egiteko. Parkeek Laudio, Amurrio, Orozko eta Aiara okituko lituzkete. 12 aerosorgailu izango lirateke eta 27 megabaiteko potentzia izango lukete hauek. Orain, 20 eguneko epea dago parke eoliko hori ezarri eta ustiatzeko interesa duten pertsona fisiko edo juridikoek lehia eskabidea aurkeztu dezaten. EAEko aldizkari ofizialean astelehen honetan argitaratu da Ferozka Wind SL enpresak egindako 2 parke eolikoen eskaera. Laudio, Amurrio, Orozko eta Aiara ukito lituzke 2 parke eoliko izango lirateke. Egitasmoak 2000 hektarea inguruko azalera izango luke. 12 aerosorgailu eta 27 megabateko potentzia gordina. 12 aerosorgailuak Mostatzan, Eleazar edo Tapagolarren kokatuko lirateke. Aiaraldea.eus aldizkariak jaso duenez, Aiaraldeko mendiak bizirik plataformak salatu du Arabako Foru Aldundiak gutxieneko gardentasun eta parte hartzailerik gabe aurrera eraman nahi dutela. Horrekin batera kritikatu duenez ez da kasualitatea baimen eskaera horiek hauteskundeen biharamunean argitaratu izana. Plataformak azaldu duenez energia berriztagarrien sektore plana onartu gabe tramitatzen dituela Eusko Jaurlaritzak baimen horiek eta hori legez kontrakoa da. Iragarkiak adierazten duenez 20 eguneko epea ematen da parke eoliko hori ezarri eta ustiatzeko interesa duen pertsona fisiko edo juridikoek lehia eskabidea aurkeztu dezaten. Azken 2 egitasmo hauekin Aiaraldeak 6 makroazpiegitura eoliko hartuko lituzke guztira. Eta Bizkaiko ostalaritzan greba eguna dute gaur. Baldintza duinak exigitzen ari dira gaurko lanuzteetan. Izan ere, sektoreko langileek soldaten igoerarik gabe jarraitzen dute 2020ko urtarrilaz geroztik. Hala, sektoreko hitzarmena negoziatzeko blokeoa behingoz eteteko aldarrikatzen ari dira. Bizkaiko ostalaritzan greba eguna dute eta beharginek baldintza duinak exigitzen dituzte. Izan ere, sektoreko langileak soldata igoera barik daude 2020ko urtarrilatik. Eta denbora tarte horretan aldi baterako lan erregulazioak jasan dituzte, baita partzialak ere. Ordutik hona KPIa 1,2 baino gehiago igo den eta sektoreko prezioek 1,5tik gora egin duten honetan soldatek igoera barik jarraitzen dute. Eta bien bitartean, enpresek beren irabazi marginak handitu dituztela salatu dute. Horrez gain, patronalak hitzarmena negoziatzeari uko egin dio, hala blokeoa behingoz eteteko exigitu dute. Horregatik guztiagatik, LAB, ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebera deitu dute Bizkaiko ostalaritzan, eta arratzaldean gainera protesta ditu dute Bilbon kale nagusiko tabernak zeharkatuko dituena. Eta laneko autodefentsa sareak Gasteizko kirol tabernako lan jazarpenaren aurkako mobilizazioa antolatu du biharko ekainak birako. Langile bati lan eskubidea urratu izana salatuko dute. Langileak apirilean salatu zuen lehen aldiz egoera eta jakinarazi zuenez besteak beste jabeak langilea tabernan giltzapeturik eduki zuen. Gertakaria langilea kaleratu ostean izan zen. Beraz, lasetik 2 gauza adierazten ditugu. Batetik, nagusiak langileari dirua zor diola, eta beharrezkoak diren tresna guztiak martxan jarriko ditugula ordainketa hori eman dadin. Eta bestetik, horrelako lan jazarpenak eta lan jazarpen hau bereziki salatu eta borrokatzeko asmoa adierazi nahi dugula. Nagusien impunitatearekin amaitu, autodefentsa sozialista antolatu.
Gaiz aldatuz, Euskal Eskola Publikoen aldeko plataformak manifestazioa deitu du ekainaren 9-erako. Plataformak hezkuntza legearen proiektuaren aurka dagoela adierazi du. Eskolako sistema publikoa ahultzen duelako. Lege proiektuak sistema dual publiko pribatua betikotzen duela azpimarratu dute. Orain ikasturte amaieran gaudela. Eusko Jaurlaritzak onartu eta legebiltzarrean aurkeztu berri duen lege aurre proiektu honi ere gure ezezko erakutsi nahi diogu berriro. Azkenean aurrekoaren ildo berekoa baita. Guk bestelako hezkuntza sistema bat nahi dugu. Eskola publikoa benetan erdigunean jarriko duena, gizarte kohesioa bultzatuko duen berdintasunezko hezkuntza euskalduna lortzeko bidean. Hori dela eta, Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarriz beteko ditugu kaleak berriro, joan den azaroan Bilbon egin bezala. Hitzordua, ekainaren 9 izango da, erkidegoko 3 hiriburuetan. Manifestazioak arratsaldeko 6etan abiatuko dira. Bilbon, plaza Eliptikotik, Gasteizen plaza Berritik, Donostian Bulebarretik. Gizarte osoari dei egin nahi diogu mobilizazioetan parte hartzea. Ekainaren 9 denok kalera. Energia trantsizioaren testuinguruan autokontsumaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko legearen puntu bat aldatzea onartu dute gaur legebiltzarrean. Eraikinetan eguzki plakak eta etxeetan ibilgailu elektrikoak kargatzeko guneak jartzeko orain udal lizentzia bat behar da eta hori da aldatuko duetena. Egun on guztioi, osoko bilkurari hasiera emango diogu. Trantsizio energetiko betean aldaketak datoz. Aurrerantzean aldaketa bat izango da energia berriztagarrien inguruan. Autokontsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko legearen puntu bat aldatzari argi berdea eman dio legebiltzarrak. Bozketaren emaitza onako izan da 75 eman dugu boto, 76 boto alde, kontrako boto bat, onartuta geratzen dira, eta honen bestez, honetxita geratzen da autokonsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30/2/2006 legea aldatzeko legea. Eraikinetan eguzki plakak eta etxeetan ibilgailu elektrikoak kargatzeko guneak jartzeko orain udal lizentzia bat behar da, eta hori da aldatuko dutena. Hirigintza eta lurzoru legeko puntu hori kendu egingo dute administrazio tramiteak laguntzeko. Hori bai salbuespenak izango dira, adibidez kultur intereseko ondasun izendatutako eraikinetan edota eraikinen egiturari eragiten dieten kasuetan. EH Bilduk autokontsumo energetikoa bultzatzeko proposamenaren alde egin dute Voxez gainontzeko talde guztiek, eta gaur behin betiko onartu du legebiltzarreko osoko bilkurak. Oso garrantzitsua da, energia transizioaren eredu banandu baten alde, deszentralizatu baten alde, eta herritarren aldekoa delako. Elektrizitatearen sorkuntza deszentratzea ahalbidetzen duen tresna. Enpresa elektriko handien eskuetatik abiatu eta herritarren eskura jartzen duen tresna. Urrats txiki hau garrantzitsua da autokonsumoa eta deszentralizazioan aurrera egiteko. Energiaren prezioak igoera handia izan duen testuinguruan autokontsumo berriztagarria ezinbesteko elementua kontsumitzaileek energia garbiagoa eta merkeagoa lortu ahal izateko. Autokontsumo berriztagarriaren edapenak energia faktura berehala gutxitza ahalbidetzen die ura instalatzen duten kontsumitzaileei, eta horrez gain energia eskaria murrizten du handizkako merkatuan. Eta ekainan sartzearekin batera, ostegun honetan hasi da udako denboraldia Bizkaiko kostaldean eta Donostiako zein Zarauzko hondartzetan. Irailaren 30 arte izango den denboraldirako dena prest da dagoeneko, baina horrek esan nahi du ordura arte ezingo dela txakurrik sartu hondartzetara ikusi. Hasi da hondartzen denboraldi berria. Ostegun honetan hasi da ofizialki Bizkaiko hondartzetan eta Gipuzkoako Donostiako eta Zarauzko hondartzetan. Gainontzekoetan 15 egun barru hasiko da. Herritarrek jakinaren gainean zauden? Ekainaren batean, temporaldia hasten da hondartzena, jakina da. Donostin badakigu hori. Ez nekien. Keba, nidea, ez. Ez, berri ez nekin, ez zerrez hortaz. Baina badira lehenagotik ere hondartza estrainatuta zutenak. Apiriletik hona egindako eguraldia lagunduta animatu direnak eta surflaria kasurako. Ibiltzen naiz tarteka, aldenean. Batzutan, bai, aldetenean bai. Oraindik ez dut estrenatu. Sorosleak oroar goizeko 11-etatik iluntzeko 8 arte arituko dira, baina aurrez goizetik guztia prestatzen eta txukuntzen arituko dira garbitzaileak. Gainera berritasunekin dator denboraldia Bizkaian.
Izan ere bainu lagunduaren zerbitzua denboraldi osoan izango da bi hondartza gehiagotan, Bakion eta Gorlizen. Bide batez adi, udako tao zerbitzu ere aurrerantzan indarran izango baita kostako herri askotan, eta artean Gorlizen, Sopelan, Getxon, Zarautzen, Orion, Donostian eta Hondarribian. Iraiaren 30 arte izango den denboraldirako dena prest da. Horrek esan nahi du ordura arte ezingo dela txakurri sartu hondartzetara. Dire ustez ez da oso ona jendea eta txakurra hondartza konpartitzea. Egon daitezke konfliktoak jendea eta txakurren artean. Egon daitezke. Eta egoten dira. Segun txakurra nolakoa den, segun jabe nolakoa den, segun herritarrak beldurra dien txakurrari edo ez da erraza. Ez da erresa danon gustora egitea, danok leku berdinean gaudenean, espazio berdinak konpartitzen. Bitartean hondartzetatik kanpo egiteko beste plan batzu bilatu beharko dituzte txakurrek. Eta gaurteko aurrera taoa martxan izango da Gasteizko zenbait auzotan. 3.000 plaza gehiago erautu dira Judimendi, Santiago, San Cristobal eta Adurtza auzoetan. Auzoko bizilagunek jada txartel bereziak eskatu ditzakete aratutako plazetan aparkatzeko. Sistema berriak parkimetro digitalak ditu eta hori esker taloiak erosoago eskuratu izango dira. Eta Gasteizko txosnek aurtengo kartela eta programazioa aurkeztu dute dagoeneko. Espalak taldea azken programazioa, abuztuaren 3 tik 9 Gasteizko txosnek 52 kontzertu eskainiko dituzte. Bulego taldea, Los Chicos del Maíz eta STR bertan izango dira besteak beste. Aurten txosnagunea abuztuaren 3 tik 9 irekita egongo dela esan aldugu. Kartelean ikus daiteken moduan, leloa entxosnatu etorri gugana izango da. Datorren asteetan kolektiboak antolatutako programazioa zabaltzen joango gara. Egunez egun izango dugun programazioa aurkeztu horretik garrantzitsua iruditzen zaigu txosna eremua eraikitzeko eta bizitza emateko lanean jardun eta jardungo duten pertsona eta kolektiborori eskerrak ematea. Hau guztia posible egiten duzuelako. Bestalde, gogorarazi nahi dizuegu txosnagunean ez direla inolako eraso matxista, homofobo, xenofobo edo arrazistarik onartuko. Eta Euskadiko orkestrak 50 kontzertu emango ditu Euskal Herrian. Otsailaren 15 eta 16 Antonio Lauzirikak Txillida elogio sobra eskainiko du Eduardo Txillidaren jaiotzaren mendeurrena ospatzeko. Denboraldi berrian 3 euskal abesbatza batuko zaizkio orkestrari. Bilboko Koral Elkartea, Donostiako Orfeoia eta Gasteizko Bokalia taldea. Gainera, 2024ko otsailean Salzburgon eta Lintzen eskainiko dituzte kontzertuak.
Eta Leioako herriak kultura eskaintza zabala izango du ekainean, musika, antzerkia, zinema eta askoz gehiago. Eta Txorierriko eta San Juaneko jaiak ere bueltan dira hirira. Horrez gain, zinegoak jaialdia Leioan ospatuko da ekainaren 7-tik 8 bitartean. Leioak kultura eskaintza zabala izango du ekainean, musika, antzerkia, zinema eta askoz gehiago. Musikari dagokionez, Egan Free ikuskizuna, Orfea Abesbatza eta Mungiako umeen koro abesbatzaren eskutik ekainaren 3an gozatzeko aukera dago. Iraganetik, sustraia eta autoritatik ikasiz azkeagoak egan egiteko, amets egiteko, aske amets egiteko. Hori guztia islatzen du Egan Freek. Horrez gain musikalera, Leioako udal musika eskolaren ikuskizunaren bidez musika kalera aterako da ekainaren 9an Leioako musika eskolako ikasleen eskutik. Eta hilaren 15ean, ari naizela ari garela ikuskizunaz gozatzeko aukera dago udal musika eskolako eta kontserbatorioko orkestren eskutik. Eta antzerkiak ere bere lekua izango du Leioan. Ekainaren 16an, Ilana antzeslanaz disfrutatzeko aukera dago ikuskizun komikoak umore beltzez baituta 4 preso beldurgarrien bizipenak antzesten ditu. Gainera, ekainaren 30ean 4 ikuspegi dantza ikuskizuna Andonio Aresti eskolak sortuta eskainiko da ere Kultur Leioan. Eta zinegoak LGTBIQ+, 20. nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia Leioan ospatuko da ekainaren 7-tik 8 bitartean. Beraz, beste hilabete batez kulturaz beteko da Leioa eta gogoratu, formazio gehiago, kulturleioa.com atarian dagoela eskura. Eta gaur hasiko da Getxo Foto nazioarteko irudi jaialdia. Gaur hasi eta hilaren 25 bitarte hainbat jatorritako 22 sortzaileen obrak izango dira ikusgai Getxon. Getxoko 3 espaziotan jarriko dituzte gehienak aire zabalean. Eta irudion bitartez aldarri bat ozen zabalduko dute komisarioak azaldu duenez, jaialdiaren 17. aldia geldi stop eten esateko espazioa izango da. Korrika doan mundu honen inguruan osnatzeko eta emankorrak ez izateko eskubidea aldarrikatzeko. Hain zuzen ere, eten hartu du aurtengo lelotzat festivalak eta komisarioak esandakoaren bidetik kontzeptu horri buruz betzatzera eraman nahi ditu ikusleak. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain gaurkoan Juan Luis Aresola Leibarekin egin dugu hitzordua Garaibideko kidearekin. Badamabi terdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta gaurkoan hizkuntzen biziberritze prozesuak izango ditugu hizpide besteak beste eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Juan Luis Aresola Leiba Garabideko kidea, ondo etorri. Gurera. Eskerrik asko. Eta ezagutzen ez duenarentzat agian hasteko ez, zer da Garabide bera? Garabide da kultura elkarte bat, 2005an sortu zen. Orain kontzeratzen naiz adinez nagusia aurten izango dela, 17 urte, eta egiten duena da hizkuntza lankidetza, edo kooperazio linguistikoa. Orduan, pizkat askotan, beste lurralde batzuk lan egiterakoan, esaten da zer daukagu emateko, dirua eta zer laguntzatuko. Eta hortan guzti genuen, hor hasieran ibili zirenak, euskaldunok gure hizkuntzaren biziberritze prozesuan, gauza asko egin ditugula, beste gauza asko falta zaizkigula, baina badaukagula ibilbide bat, eta hori zaitik ez erakutsi beste hizkuntza batzuei. Eta, hausnarketa horretatik sortu zen. Bai, ez horrez hildo ezberdinei heldu diezu ez, izan ere agian, esperientzak elkartrukatzetik ere baduk asko. Lehenik eta behin, horren kartea parla da,
egoitza nagusia Aretxabaletan daukago, eta hori beste bi lankide dauzkago Bilbon Euskararen etxean. Kostatu egin zen, igual 10 bat urte pixka sendotzea, baina gaur egun bulego teknikoan gaude 7 lagun, kolaboratzaile pila bat dauzkagu, eta pixkat sendotu da dauzkagu Euskalgintzako 40 entidade parte hartzen dutena, daukagu beste 30 udal baino gehiago diruz laguntzen dutenak, eta pixkat indartu da. Bueno, indartu da zerbait egiteko. Orduan pixkat eman da bilakaera bat. Bilakaera da, alde batetik eta garabide horreiti da ezaguna, ematen dugu formazioa, eta formazioa Euskal Herrian. Hortan etortzen da, batez ere Erta Amerika eta Hego Ameriketatik, Mexiko, Bolivia, Ecuador, Maputxeak, Txile eta Argentina artean, Peru, tabar, hainbat jentea etortzen ikastera. Hortan etortzen dira 25 lagun, euren jantziekin, eta beti da deigarri, gote gara, bastakit berri gara, eta hori, alde batik formazioa. Hori areagotzen ari da, eta egiten dugu bai hemen, baina hainbat komunitatetan, ez ja pertsona bati edo biri, baizik eta 40-60 laguneko taldei. Hori da formazioa. Orduan guk formazioa ez da pizkat akademizismoa jausteko, baizik eta pizkat teoria, eta ezagutza garrantzitua eragiteko. Hortan, indarra hartu du, ez bakarrik formazioa baizik eta proiektu zehatzetan laguntzea, parte hartzea. Orduan, gu daukagu bai Mexiko, hainbat tokitan, Kaukan, ez dut esan Kolombian, bauzkagu proiektuak. Bize berritze proiektuak. Batzu dira orokorrak, eta beste batzuk, helduen eziketa alfabetatzea, edo irakaskuntzan eragiteko, hortan egiten duguna da finantzazioa bilatu, eta gero aholkularitza. Bai, garabiden aldetik, edo hori laguntzen digute, bai, emuneko aholkulariek, edo eruiarreko aholkulariek. Eta gero beste gai importante bada, eta pizkat gaurko elkarrizketaren ardatza da, Euskal Herrian eragitea, gaiaren inguruan. Orduan, garatzen ari den arlo bada, eta badaukagu eskoletan, errenderia horretan badaukagu egitasmo bat ikastetxe guztietan, DBH-ko ikasleekin aniztasuna, hizkuntza gutxituak, hizkuntzen arteko errespetua, hori lantzeko. Hori badaukagu beste modu sakonean proba pilotuak egiteko hainbat ikastetxetan, eta beste egitasmo bat indartzen ari dena da, hizkuntza indigenak amalurra zeintzen. Bai, ez, eta halako prozesuek, ez, hizkuntza gutxitu ez hitz egiten dugunean, nolako harrera dute, ez dakit justu egia da, ez, planteatu dituzunen eginkizun artean badela, ez, hemendik kanpo egiten den lan hori, eta beste agian euskararekin lotuago hemen. Harrera, bata ba, gure Ion Sarazuak esaten du, kontziente izan behar dugula egoeraz. Hizkuntza gutxitu gehienek, daukaten gazetasuna ez dela katarro bat baizik eta kantzerra. Eta kantzerra aspirinakin ez aio buelta ematen. Egin behar den, orduan eta galera prozesua luzea da. Orduan, gube hizkuntza aktivistekin egoten gara, eta egoten dira, alde batik harritxuta, hemen zer egin dan, harritxuta. Eta ero jente batzuk esaten digute bizitza aldatu zaiela. Jarriko ditu bi adibide. Egiten dugu kursoak batez be hizkuntza aktivisten dako, edo irakasleak, edo horretan ari denak, baina pizkat badago jentea horretan ez da biena egun osoan, baina eragiten duena. Politikariak, enpresetako zuzendariak, eta gu bauko harreman sendoa Mexikoko Pueblan dagoen Tosepan, movimentu kooperatiboarekin. Esperientzia interesantea, baina gaur ez dugu azalduko. Eta etorri izan bertako zuzendari edo aholkulari nagusia. Pizkat derrigortuta. Etorri izan, hilebete, eta joan zan, bera, zoritxarre esan dugu hilebe urte betera hilin zan, infarto batekin, baina joan zan, eta esaten zion, bera, garrantzia bai, hizkuntza, kultura, baina ez dela konstiente gaia zuen garrantziaz. Joan zan, aldatuta. Eta gero beste adibide bat, esan irakasle bat, Peru tarra, etorri zan ikastaro batetik Madrildik edo, normal egon zen, eta bigaldu zegoen gutun bat hilebetea. Eta esaten zegoen, Madrildik etorri naiz, eta egia esateko, erabakitzen daukan Madrilen bizitzea.
Espainian bizitza, Madrilen bizitza. Zaitik errepideak hobeak dira, osasuna hobea da, gu bauzkagu kexak, baina beste leku baztuta osasuna, eta bizimaila hobea da. Eta ez dut idatzi 3 hilabetetan, uste nurelako hasierako subidoia izango zara. Baina 3 hilabete pasa dira, eta pentsatu dut, ni zer egiten dut Madrilen. Nire lekua hemen dago, irakasle moduan, nire komunitatean, egin dezakedana egiten. Hori da, adibide, mesede zabaldu garabideko jenteen artean. Hori da, bi adibide, eta gero sortzen diren harremanak, eta, bueno, bai, hortan, izan dut, gerazten dira, harritxuta, hemen pizkat korpusaren inguruan, euskara batuarekin, nola lortu dugu euskara estandar bat izatean, ez da euskalki ugari izan, hezkuntza munduan egin dana, bai ikastolan prozesua, edo sare publikoan nola txertatu dan, komunikabidetan, herrietan elkarte egin duten lana, eta bueno, musikan, antzerki egintzan, eta bar. Bueno, gero, balorazio orokorra egiterakoan, pizka gaziaz hitz egingo dugu, baina bai, oso pozgarria da. Pozgarria da, ikusten dutelako posible dela. Eta, bueno, gero bi gauza, izten behar diazu, bi gauza. Bata da, guk ez dugu nahi kopiatzea, ezin delako. Herri bakoitza, komunitate bakoitza, hizkuntza bakoitza ezberdin edalako. Baina, gune duguna referentzia bat, hemen zer egindan, eta hortan egitea posible da. Eta askotan, egin dugu pekatua, ez dakit ETB-ra eramatea, eta konturatu, esan digute hori kontrako, oso urren ikusten dute. Eta askotan nahi dute proiektu txikiagoak, komunikabide digitalak, telebista txikiak, jente gutxirekin egiten dana, irratiak, bitarteko gutxiagokin, ikusten dira kapaz direla hori egiteko. Etorten dira, ETB-ko bakarri sarrerarekin flipatzen dute. Ez, pizkat, horta alde batetik. Eta gero beste bat, gurpila asmatuta dago. Eta gu adibidez, Maputxeekin, Maputxe daude hor Guarmapun dau Txile eta Argentina artean, batzu txiletarrak eta beste batzuk argentinarrak, gu espainola eta frantzesa moduan. Eta hau ari dira Mapuzun, daurun hizkuntza Mapuzuguna, eta Mapuzugun tegi bat montatzen. Hortan, etorri izan dira ona, bai formazio orokorra jasotzera, bai euskaltegi ikustera, eta joan dira bai hemengo jentea joan da, euskaltegietatik eta bertara. Orduan, ezina kopiatu, baina bai antolaketa aldetik, didaktika aldetik, pedagogia aldetik, gauza asko da egin daude, gero adibideak, estiloa aldatuko da, baina ez dago dana asmatu beharrik. Eta bueno, saltza horretan aritzen gara. Eta harreman horietatik ere sortuko zen hizkuntza indigenak amalurra zaintzen ekimena beraz ziurrenik, ez? Zer suposatzen du egitasmo honek? Egitasmo hau sortu da, pentsatu gabe. Eta hau da, guia 2018an egin genuen 3 hilabeteko kurso bat. Eta kurso horretan, gai bat izen zen, ekoizpen kulturala. Ekoizpen produzio kulturala. Artista batek eman zuen, Mikel Mendizabal, artista bada, berak eman zuen moduloa, eta pizkat egitasmonen arima, bera da. Arima ez igual kudeak eta aldetik, baina bai ez du. Ordan eta hortan egin zuten ariketa bat. Zorren ikastaro horretan egon ziren, 11 komunitateetako 20 pertsona. Hortan bakota egin zuen, bere komunitatea buruz, hizkuntzari buruz, poesia bat, ipuin bat, marrazki bat, datuak, zenbadir, eta barra. Hortan horrekin egin genuen horreko liburuzka hau. Hau da liburuzka, hortan hizkuntza indigenak amalurra zaintzen. Hortan egiten dena da, adibidez Guarani herria, zeinek egin duen. Horrako iz batzuk, horrako ipuin bat, horrako marrazki bat, eta hau, jarri genuen salgai eta sarean, eta gero animatu ginen eta jarri genuen martxan horrako erakusketa bat. Erakusketa bat dauzka 3 zati, bata da pizkata sardu zer dan hizkuntza lankidetza, zer dan garabide, gero ematen dugu 11 entidade horien informazio, panel
disamarra dira, eta politak, hortan egiten dugu azaldu, eta gero pizkat hausnarketa. Hausnarketa, hizkuntza gutxituen, edo originarioen, indigena, ez da gustatzen, ez dela originario, geurea, bakoitza berea, pizkat hausnarketa. Eta hausnarketa horretan, gero aipatuko da, batez asko egiten da 15-16 urteko gazteekin, eta dago kolibriaren mitoa. Eta hor askotan daukagu, ez da, baina horako zuik egingo dut, eta hortan da, ipuina da, labur esan da, oianean zua zegoen, zutea zegoen, eta kolibri, oianeko txuri txikiak, bere mokuarekin, pizka jotezan errekara, eta pizka zeiatezan itzaltzen, baina ez zuera asko egiten. Eta jaguarrak, esaten dio, ez ara konturatzen, ez duzula sekula itzaliko zua. Ez dakit zua itzaliko dudan, baina bakutzak bere ahalmenaz zerbait egingo balu, aguro itzaliko genuke. Eta hori da pizkat. Ordean egin dizut hori dela askotan ekarpin txikiak, garrantzitsua direla, baina bestalde, eragilea agente bakotzak bere erantzukizuna daukala. Eta hortan guk, garabidek bere txikitasunean, lan bat egiten du, eta guk gure esku dauna egiten dugu. Eta gero horreiti esaten dugunean Euskal Herrian eragin, importantea da, horren egiten ari garena, komunikaren bidez, zabaldu, horren berritana ez dela politika, tuzkundeak eta futbola, dela beste gai batzuk, eta guretzat pozgarri da, etortea eta gero egiten duguna da, beste hausnarketa, eta erolako panel handi bat, postitekin, bakotzak bere zer pentsatzen duen erakusketa, ze ideia ekarri dio, ze sentsazio, eta hortan jartzen du postit baten. Hortan pizkata gaiari buruzko hausnarketa. Hori egin dugu, ja pasatu dira 25 herri baino gehiago, iparraldean ez gara egon, baino hegoaldeko bai hiriburu eta 25 herritan, batzutan dira herritarrei begira, eta gero beste batzutan eskolei begira. Eta adibide bat, hurrengo astean, beran, Nafarroan, 3 egunetan pasatuko dira 17 taldetan bertako gaztetxo danak, DBH eta batxillerko danak. Eta gero egongo da bizita gidatu bat, jente helduentzat. Bueno, hori, baina gero pentsatu genuen, eta zaitek ez dugu egiten eskoletarako, eta hezkuntza mundurako, olako gida didaktiko bat. Bere zentzuna daukana, erakusketa gabe, baina erakusketarekin hobeto. Orduan da, gaiari buruzko ariketa, galderak, eta abar. Eta gero hori kolibriarena, egin dugu animazioa, eta gero egin dugu beste egutegi bat. Egutegi bat, gaur ekainak bat, eta hau bendola horreratu dira, 2023-2024. Guk lan handia, lan asko egiten dugu Kolombiako Kaukan, dago NASA komunitatea, eta beraientzat ekaineko 22 da data esanguratsua, eta egiten dute urtea ekainetik ekainera. Horrela egingo dugu. Orduan, entzatu genuen, proiektua sendotzen ari da. Ja dauzko materiala, gauzak, hau jarriko dugu liburu eta salgai, guazen guzti honen berri ematen. Eta pizkat, formazio saio baten, egindako ariketa batetik, pizka sortu da, materiala. Bai, ez da, ipatzen zenuen nola hainbat eta hainbat hausnarketa sortzen diren, ez? Material hauek ere gaina eskuan izan da, hizkuntza gutxituen edo jatorrizko hizkuntza horien bueltan. Gero beste datu bat, osea, atletik noz irabazi duen, noz galdu, publikoak pitada noz egin duen hori munduan adaki. Hauteskundetan zeinek munduan adaki. Baina, munduan dodi 7.000 hizkuntzen guru. Hor eztabaida egoten da, askotan ez dago garbi zertan hizkuntza eta zertan dialekto. Euskera adibidez, dako euskalki ezberdinak, bizkaiera edo zuberera, hizkuntza bakarra da. Eta hori 7.000 inguru. Gehiena daude galtzeko arriskuan. Eta hor UNESCO-k eta badauko lako metodologia bat. Eta adibidez, aipatu dolen errenderia horretan, gela baten galetu nuen. Pizkatan ez da txibai. Munduan zenbat hizkuntza daude. Eta batek, 30, eta nik. Beste batek, 7.000. Urrengo egunean, beste ikastetxe baten galetu nuen. Zenbat hizkuntza daude munduan. Eta batek, 20.000. Horre esan edu, ez dugula lantzen, gaiak ez daukela presentziak.
zelako boterak ere badiren, alako presentzia ez izateko edo hizkuntza gutxitu dena, ez? Zerk eragiten du gehien? Zer eragiten duen, ez dakit, ego eta Ertamerika zaitik hitz egiten da gaztelaniaz. Zaitik da hizkuntza nagusia. Kolonizazioetik. Brasilien zaitik hitz egiten da portuguesez. Orduan, uste garbi da, askotan gatazketan, okupazioetan, gauza mingarri askorekin batera, hizkuntza inposatzen da. Uste dut, ego eta Ertamerikan bizidan egoera, hizkuntzari dagokionez datorrela 1512-tik, hori zapalkuntzatik. Eta hor garbi da, zapalkuntza egoera badagola, eta gero jentea galtzen du autoestima, jentea asko daukagun problema da, bertako natibo, bertako jentea giztu nahi, bere seme-alabak, bere hizkuntzan ikastea, nahi duelako bere seme-alabak aurrera egitea. Ikaste inglesa, informatika, inglesa ikasi beharko da, zorionez hori txarrez, baina bakoitzak berea. Eta hortan norbera uku egitea, eta hortan askotan lana daukagu, hizkuntza horretan hitz egin dute gurasoak ere, ez dute nahi transmititu zaitik. Ez dut gure ni moduan pobrea edoran bizitzea, ni nahi dut moderno, ingles, informatika eta abar. Eta gero aipatu, lan gehiena egin dugula ego eta Ertamerikan, baina egin observa Kurdistanen, eta egin daukagula oso proiektu polita Afrikan, eta da Amasijekin. Amasija da, daude, dira milioi asko, ez dira ezagunak. Esaten diet, hemen palestindarra, sahabiarrak, ezagutzen da, baina zuena, eta da, orduan, daude bai Marruekos eta Argelian, eta, eskuartean proiektu garrantzitsuak. Iesko ikastaroan etorri ziren 4 lagun, 2 kabilio eta 2 rifenio, eta hori da beste, baina, problematika berdina. Hori da frantsesen okupazioa eta frantsesa nagusi, eta... Estatuek eure guzti dituzten hizkuntzak inposatzen dituzte, eta orduan hizkuntza gutxituek zer da komunan dutena bada estaturik ez izatea. Gero gertatzen dena da, adibidez hemen daukagu Nafarroan. Nafarroan 8 urte UPN egon gabe, eta zerbait, bigundu da, baina ez dakit, zonifikazioa. Euskera, lingua navarrorun, Nafarroako hizkuntza, zonifikazioa, hemen euskeraz ikasi daiteke adibidez, be aldean ez. Erondara bile baita esan, ez dakiza herriko hor daude erdialdean. Herritar gehienak alkate buru jonzire Iruñara. Ze delito nahi zutela euskeraz ikastea, ez ez. Hori egiten dute indar progresistek. Orduan ez dut hizkuntzan kontra, ez da binor. Gertatzen da, nahi dugu iraganeko, folklore, hizkuntza, baina gune duguna da euskaltzale garen, euskaraz bizi nahi dugu, gaurko elkarrizketa moduan, normaltasunez euskaraz egin, eta euskaraz bizi. Transmisioak zer nolako papera jokatzen du bizi berritze horretan? Nik gauza batekin nauk eskatuta. Ni naiz oso praktikoa, ni naiz aditua, ni aritua naiz gehiago, eta teoria daukat praktikarako, baina, baukan jentea, beste anaia eta bizkat soziolinguista munduan. Eta gustatzen zaila izaten duen gauza bat, eta da, Euskaren inguruan, ez dut, harrileik eskorratiboa, gauzak egin, baina beti negarrez, ez gara maratza, norbera bekantzer bat hartzeko, beti sufritzen. Beste bada, baikortasun inosoa. Ondo, los chavales van a la ikastola, al colegio, así ya está. Eta hortik asko daukagu, eta gau beste bate baikortasun kritikoa. Baikortasuna, gauza asko egin dira. Kritikoa zaitik, asko falta da. Eta jarriko nire hartu da lezino bat. Eta, barriz aipatuko dut, errenteria bereta. Ezaten badugu irakaskuntzan, asko horregatu dela, egia da. Gaur egun, abizenek ez daukate zer ikusirik. Ondain dela 40 urte, abizenen arabera genekien euskarazakien edo ez. Fernandez, gaur egun, Murillo eta euskara pikain. Eta asko horregatu da.
baina hor ere eta renteria, etorkin asko, bai Espainiatik eta bai beste toki batzutatik. Egon nintzen, hainbat ikastetxeten, bai ikastola, bai publiko eta bai erligioso. Iaz, gelatik kanpo eremu informalean ez nuen inor euskera zentzun. Eta aurten, egin dugu bi jarraipena, beste talde batzukin, ez da, gaina batezara gauza bat jakinda galetua berta. Batzu ikusten dute ropa, gu beti kartela nola dago, eta badaukago gure DGA. Eta aurten, ez ja eremu informaletan, pasillotan, patioan, aurten, gela barruan, ia euskera beste erderaz. Jarri neskamotikoak lan bat egiten, gero egin behar zuten aurkeztu talde jentearen aurrean. Euskera castellano. Euskera ez da, perder. Bik egin zuten euskeraz, beste batek euskeraz fortzauta, eta beste batek erderaz. Eta hortan nik uste dut egoera aldatu indala. Egoera aldatu indala, eta adibidez, linguistikak kriston garantzia dauka. Euskera korpus bat eukitzea, estandariza eukitzea, baina, nik uste dut hizkuntz normalizazioa dela soziolinguistiken asuntua. Sozio-gizarte linguistika. Eta nik uste dut, askotan, persona batek, nik gaur botako nitu pare bat ergatibo falta edo, baina ergatibo batez erabiltzearen, akatza egin du. Eta gare horretaz oso. Baina biz, irakasleek, soziolinguistikaz, ez dute jaso inolako formaziorik, ez dakite zer egin. Euskarariko jarrera txarra baukate zeu zer esan, ez esan. Eta nik uste dut, egoera aldatzen ari dela, pandemiak, hainbat gauza aldatu ditu, lagun batek esatea dian mugikorrak. Ja, gaur inor, ez dira aurpegira begiratzen, munduan algabitzen. Fuen autobusea, lezan hiriburuetan, Parisen, eta fuen herriko urbanoan, ez da inor. Nik uste egoera aldatzen ari dela. Eta nik uste gaur egun gazteekin, ez eurokin baketako gorazo, badakiteuen ez dut egiten. Ez da ikusten ditugu nola jendea ez dakitez ohartzen ari den, edo behintzat pultsoa hartu nahi dion eta hainbat protesta izan Nafarroan bertan, zonifikazioarekin batez ere, Ipar Euskal Herrian eta baina hala ere, zer nolako erronkei egin behar diegu oraindik aurre? Aurrekoan, idozko bi alaba, ikusi esko elkarrizketa zerratuko dira, izuten nolako paro, ondara bile, aprilean edo. Ez esan eskuntzak euskaldundu behar du. Eta gozire gabiz arrasatetik Donostira eta pustu ditzen. Aspaldi honetan notizia honena. Ze, bueno, esan, esan jai egiteko, helburu konstiente dire goberaz, eta arrasatetik gabiz Donostira, eta eskuntzak euskaldundu behar du. Hortan bat aktibo eta konstiente arazoaz. Aspaldian notizia honena. Eta ni uste dut, hor Jon Sarasuak garrantzia handia dauko pizkata hasierako ideia bere ez esan gara biderena, pentsalari handi badala. Eta ni bat itxendo, esaten dugu, Urbia eta Aizgorri, hor dago, Gipuz, Oñatitik Arantzazu, eta esaten dugu, Euskalgintzan, Euskalen normalizazio prozesuan fongara Arantzazutik, igo dugu Urbiara, baina Urbian hor gabiz daño artean, galduta, bueltaka nola igo Aizgorrira. Eta ni uste dut beharrizko dugula. Hainbat politikek eman dute, egoera galtatzen dira, eta nire adiniz aurrean, baina ni uste dut behar dela. Eta ni uste dut, ni horren egitean ari zen hausnarketan nirea dira. Ni uste dut ikusten hausnarketa orokorrik, ondori orokorrik, eta estrategia orokorrik aurrera begira. Euskaraldia oso ondo dau, injarra dauko, hori da, baina gauza puntuala da, korrika. Herri honek dokan injarra, dokan kemena, milioi berragon, eta zer da, bi furgon eta makila bateaz, bueltaka, ze jentea, hori oso ondo, eta baude optimistak izateko, baina ez dut hor behar dugula, edo perfilek gertatzen dena, administrazioan sartzeko, perfilena da, bitarteko bat, ez da helburua. Mundu gana baldi badokate perfila, eta dano garderaz, gazteleraz, ari badira, zetako behar dugu perfilak. Eta diztu, kasu askotan, bitartekoa jartzen dugula helburu moduan.
Gu eskatzen badugu euskaltzaleok euskara eskakitea ez da pertsona baten lan baldintzak edo bizitza komplikatzeko. Eta niz dut, hausnarketa bat behar dela. Eta niz dut euskalgintza eta entidade asko gaude, eta bakoitzari da berean, niz dut puntx indar berri bat behar dugula. Gauza hon bada, hamarkadetan, eta ja euskal urte batzuk, hamarkadetan, pixkat herri movimendu eta politika edo administrazio artean egon talka. Ni uste dut egoera hori gainditu dela, eta hori ikusten da Euskaraldian. Badaude bai euskara elkarten topagunea, kontseilua, sindikato dana, partido danak edo gehiena, jaurlaritza, hori ikusten da. Hori uste behar dugula, gaurkotu egoera zein dian, eta niz dut abiz, hezkuntzan asko eginda, baina onaino heldu gara. Euskaraz badak egiten, baina ez dut egiten, zer egin behar dugu. Bai, ez erronkak baitugu, esaten diate hemen bestaldetik hemen utzi behar dugula elkarrizketa Jaun Luis, mila esker gurekin izatearen ziurrenik kontaktua mantenduko dugu, ez askorako ematen baitu gaiak, horixe eskerrik asko gaur gurekin izatearen. Eta horrela iritsi gara albisteak erin bukarara, besterik ez guraldetik, horik izan dira gaur eguerdiak gure hangar utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro, 11 puntu esaten dugu eskuragarri, gero hartzen izan.